zinguratua. Kilkilaren bozaren zain gaudela, edo guztia gure gara eta argia urruti dela. Kanta garratz mikatza, haizeak daramana, noiz aldenduko zara. Garraztasuna da gertzen, sarritan gure kantua. Bizitza garratza zaigu, arantza zinguratua. Kilkilaren bozaren zain gaudela, elur guztia gure gara eta argia urruti dela. Kanta garratz mikatza, haizeak daramana, noiz aldenduko zara. Kanta garratz mikatza, haizeak daramana, noiz aldenduko zara. Bueno, eskerrik asko. Beste txalo bat emango diegu, ez? Alfonso eta Gabi. Eskerrik asko nola ez, Koska musika taldeari. Bueno, garraztasunarekin hasi gara Euskaldunok ondo dakigulako, garraztasuna zer den, baina zorionez gozotik ere probatu dugu, eta gaurko arratsalde iluntzi hori gozotik joatea nahiko genuke. Eskerrik asko, herriko antzokira etortzeagatik, eskerrik asko benetan plazerra ematen du aretoa jendez beteta ikustea, beraz mila esker Elgoibarko izarraren eta Elgoibarko udalaren partez. Egin zenutelako gara, 3 hitz, 3 berba, gaur arratsalde iluntziko ekitaldi hau primeran labur biltzen dutenak. Izan ere gaur, 1950ean hasi eta 1980 arteko euskalgintza ezagutzeko, Elgoibarko euskalgintza ezagutzeko bildu gara hemen. 40 urte hauetan, euskalgintzaren berri emateko, asko egin delako, asko egin duzuelako euskalgintzaren alde. Gaur ezagutu bakarrik ez, gaur Elgoibar herri euskaldunagoa izateko egin zen ahalegin horrengatik gure eskerrona eta txaloak ere eman nahi ditugu, nola ez. Enaiz gehiago luzatuko, hasi egingo gara. Hasteko bideo bat ikusiko dugu, laburpen bideo bat, eta horra aipatutako 40 urte horietan, 1950 eta 1980 urte horietan, Elgoibarko euskalgintza eta euskal kulturgintza jasotzen saiatu gara.
dena ez genuen jasoko, ezinezkoa delako, baina garrantzitsuena behintzat jaso dugulakoan gaude. Badiar dugu elkarteko Aintzane Agirre Beña Ibartarrarena da batez ere honen atzean, dokumental, bideo honen atzean dagoen lana, beraz, oholtzara igotzeko eskatuko diot, berak azaldu dezan nik baina hobeto jakingo du eta dokumental hontan, bideo hontan egindako lan hori, labur behintzat ikusi aurretik entzun dezagun. Aintzanerekin uzten zaituztet eta gero ja bideoa, bai? Eskerrik asko Aintzane. Bueno, arratsalde ondan hori, uste dut, azaldu da bela pixkat ezta, saiatu gara laburpen, jaso dia elkarrizketa asko india, azkenengo 2 urte hauetan, 52 pertsona herritar elkarrizketatu ditugu, eta, gero pentsatu gendun, jasotako guztia erakusteko modurik onena, ikusentzunezko bat edo laburpen bideo bat itxia zala. Esan da moduan, zaila da laburpen horretan dana jasotzia, ze azkenian arlo asko ikutu dira, pertsona asko izan dira elkarrizketatutakoak, eta horrez gain, lehendik ahotsak proiektuan jasota zeuazen testigantzape erabili ditugu ikusentzunezko hau prestatzeko, eta orduan, ezin izan ditugu sartu nahiko gendukezen azalpen guztiak, ez? Baina, batez be, proiektuan parte hartu dozuenok, zuen burua hor ikusten dozuenian, pentsako dozu, ze zati txiki, ez? Nik kontaune ban guztirako ze zati txiki agertzen da nor. Arrazoia hori da, ez? Batan eta bestian testigantzekin, saiatu gara puzzle bat eitzen, eta dana ezin izan dugu sartu, baina ikusentzunezko ikusitza gero, gogoakin gelditzen danandako, gehiago jakitzeko gogoz gelditzen danandako, ahotsak.eus webgunean, hor dare testigantza guztiak jasota. Zatika mozten dira eta bideo zatixak ikusgai dare gaixan arabera antolatuta. Orduan ahotsak.eus Elgoibarko horrixan sartzen baldin bazarie, bertan topauko dozuez lekukotasun guztiak, nahi dozuenean zuen eskura hortxe dare, gehiago jakitzea nahi izan ezkero. Eta, nire aldetik, gaurko ikusentzunezkoa eta ekitaldi xaberabe zentratu dugu eragile edo euskerean bizi berritu nahian ibilizian taldien inguruan, baina norbanako asko be ibilizian lan horretan, eureri bezkerrak, eta nire aldetik proiektuan parte hartu duzuen dan hori, niri zuen esperientziak, zuen historizia kontatzen ibilizarien dan hori, eskerra benetan, ni pila bat ikasi dozuekin oso kontu interesgarria jaso ditugu, eta espero dut ikusentzunezkoa zuen gustukoa izatea. Eskerrik asko benetan badiar dugu elkarteari eta Aintzaneri mila esker ederra izan da, hainbeste urtetako ibilbidea ikustea. Eta orain berotu eskuak, txaloekin hasiko gara, sariak banatzen hasiko gara, erritmo pixkatekin, eta hemen ikusi ditugun atalak eta protagonistak orain beraien tokia ere izango dute. Errepasoarekin hasi aurretik hori ohar txiki bat antolatzaileen partetik, ona gora igoko diren ordezkariak elkarte edo erakunde bakoitzak aukeratu ditu, beraien ardura izan da, nor igoko den erabakitzea. Hori, esan da geratu dadila. Hasteko beraz, gerra aurreko eta ondorengo Elgoibarri erreparatuko diogu. Bideoan ikusi dugun moduan, gerra aurrean euskera zen nagusi Elgoibarren, gehienek hemen euskeraz egiten zuten, baina zoritxarrez gerra zibilak errealitate hori erabat aldatu zuen, aldaketa handia ekarri zuen, euskara debekatu egin zelako, baita euskararekin zerikusia zeukaten ekintza oro ere. Gerra aurreko eta ondorengo euskaltzalei egingo diegu beraz lehen keinua. Orduko euskaltzale guztien izenean, bat ekarriko dugu gogora. Angel Osoro Mutriku.
Angel Osoro Mutrikun jaio eta Elgoibarrera ezkondu zen, euskaltzale sutsua zen bera, euskal kultura eta folklorearekin zerikusia zuen guztiaren bultzatzaile izan zen. Euskal kantak ere irakasten zituen garai hartan Errosario kalean zegoen batzokian, Argia edota Euskadi aldizkarietan ere idazten zuen. 1926an Euskal Herrian antolatu zen Estreñako Euskal Jaia antolatu zuen berak Saiobente Ermuaran auzoan. Gerra etorri zenean baina, Aiasti aldera ies egin zuen gudariekin batera, Larruzkaineko basetxe batean harrapatu zuten erreketek eta Hernanin fusilatu zuten 1926ko irailaren 26an 42 urte zituela. Angel hil egin zuten, baina ez zuten bere euskaltzaletasuna ezabatzea lortu inondik inora. Besteak beste Angelen hilo bazen Sabino Sorok lan handia egin zuen Elgoibar herri euskaldunagoa izateko. Sabin ere joan zen gure artetik, baina haien etxekoak, senideak hemen ditugu. Eta txalo bero batekin eskatuko diet mesedez Garbine Uriguen eta Ander Osorori ona holtzara igotzeko lehen aitortza hori, lehen sari hori jasotzera. Txalo bat emango diegu bai, igo bitartean. Merezitako aitortza hori, merezitako txaloak nola ez. Argazkia ere, horra aurrera begiratuta, argazkia aukiko dezu eta... Merezitako txaloak bai. Eskerrik asko hirukote egindako lanagatik. Eta aurrera egingo dugu, bai, gogorra izan zelako gerra ostea, esan gabe doa hori, baina egoera zailenetan ere euskaldun izan nahi dugula erakutsi dugu elgoibartarrok. Eta euskaldun izateko nahi horretan, bideoan ere ikusi dugun bezala, Eliza izan zen garai hartako euskaltzalen babeslekua. Tira, Elizak egindako lanaren eskerrona jasotzeko, igo daitezela aurrengo bi gonbidatuak, egungo Elgoibarko parrokoa, Victoriano Etxabe, Euskararen alde lan egin zuten abade guztien izenean, eta herritarren ordezkari moduan Manolo Rementeria zenaren etxetik, Koldo Ugarte Rementeria, Manoloren biloba, beste txalo bat beraz biei, eta eskerrik asko. Hortxe, aitortza jasoko duzue biok, egindako lan horregatik, nola ez? Eta horra aurrean argazkia, argazkirako prest. Eskerrik asko ba, egindako lanagatik, mila esker. Eta aurrera egingo dugu, 1956 goaz oraindik ere, etenezten ibilbidearen lehen urratsa eman zuelako Elgoibarko helduen euskalduntze alfabetatzeak. Urte horretan sortu zen Gau eskola gure herrian. Pako Juaristi izan zen Gau eskolaren sortzailea eta eragilea, bideoan ere ikusi dugu, Pako izan zela 50. hamarkada horretako erreferentea eta argia. Pako kasitako lan horri baina Feliz Etxeberriak eman zion segida geroago. Pako eta Feliz joan dira gure artetik, baina haien etxekoa gurekin daude eta orain beraiei eskatuko dietona oholtzara etortzeko. Pakoren etxetik Maite Vallejo eta Ander Soraluze, eta Felizen etxetik berriz Lolita Canales eta Manes Etxeberria. Laurok txalo, jaso ezazue txaloa. Jaso zuen oroigarria. Eta txalo bat egingo diegu. Eta hemen oroigarria.
merezitako txaloak hauek ere, nola ez, eta hor aurrean argazkia. Oso ondo. Eskerrik asko. Bueno, gau eskola sortuta 26 urtera, 1982an kokatuko gara, AEK erakundea sortu zen Euskal Herrian, eta Elgoibarko Izarrak eta gau eskolak AEKan sartzea erabaki zuten. AEK euskaltegia sortuta urtebetera berriz, AB erakundea sortu zuen Jaurlaritzak eta Elgoibarko udalak udal euskaltegia jarri zuen martxan. Tira, etor daitezela mesedez AEK euskaltegiaren izenean, Amaia Larrañaga eta Izaskun Belategi, eta udal euskaltegiaren izenean, Susana Gurrutxaga, eta Idoia Azpilikueta, saria jasotzera eta txaloa, nola ez, guztientzat. Ez da, oroigarriak, bai, badatoz. Ipini zaitzezte hemen pixkat erdiro igual. Pixkat erdiro ipini zaitzezte argazkirako hor. Hartu, behitxu horte, hartu. Eta hortxe aurrera begira hor argazkia daudeta. Prest. Oso ondo, eskerrik asko, Laurori, hortik nahi badezu erten. Bueno, zer dira irakasleak eta zer dira eskolak ikasleri gabe, ezta? Gau eskolari eta herrian izan ditugun bi euskaltegiei, gure eskerrona adirazi eta gero, zentro horietan, gau eskoletan eta euskaltegietan euskara ikasten jardun zutenei esan behar diegu eskerrik asko. Eskerrik asko benetan, garai hartan euskara ikasten jardun zuten herritar guztiei. Eta orduko euskara ikasle guztien izenean, daitezela zuzenean, Marian Esposito, Martin Domínguez eta Josean Gomez. Txalo bat. Zuek ere merezitako saria jasotzera eta merezitako txaloak. Oso ondo. Eta hirurontzat hor oroigarria dago, saria dago, osake. Eskerrik asko hiruroi, garai hartan euskara ikasten jardun zuten ikasle guztien ordezkari moduan, nola ez. Helduei lotutako eskolak laga eta orain ume eta gaztetxoen hezkuntza mundura salto egingo dugu. Hor, bideoan ikusi dugun moduan, ikastolarekin hasiko gara. Plazara, euskara, plazara, euskaldun irakasle eta ikasleok dantzara, plazara, dantzara, geure herriaren geroa bai gara. Arrebatan nahi, guk ere herri bat izan nahi, geure lurrak laiatuz eta Tira, Basko da ikastolak Elgoibar herri euskaldunagoa izateko egin duena eta herritar guztion eskerrona jasotzeko, ikastolako hasierako andereñoetako bati esango diogu hona etortzeko. Etorri mesedez, Jone Txabe, txalobero handi batekin. Hortxe, saria. Eskerrik asko, Jone, eskerrik asko. Egindako lan guzti horregatik, nola ez. Ikastola izan zen, umen hezkuntza mundua euskalduntzeko atea zabaldu zuena, baina zorionez, herriko gainontzeko ikastetxek ere bide horri segika, eman zuten bakoitzak bere, Elgoibarko neskamutilak euskaldunagoak izan zitezen.
Tira, etor daitezela mesedez, Urasandi ikastetxetik Ana Castilla, Pedro Muguruzatik Andoni Segundo, Institutotik Ignacio Garmendia, eta Mekatik Jose Mari Bastida. Txalo bat, hauei ere egindako lanagatik. Eta txaloak, nola ez, ikastetxe hauetako ordezkariei. Pilar ikastetxetik Nekane Aranburu eta Amaia Inurrieta. Eskerrik asko egindako lan horregatik. Eskuei atxeden pixkat emango diegu, eta orain estarriak lantzea tokatuko da, estarria berotzea tokatuko da, bertso batzuk entzungo ditugulako, eta kantatu nahi dituenak ere, kantatzeko aukera izango du, nola ez? Angel Ugarteburuk sortutako bertsoak dira, beraz, nahi duzunean, Angel, zure txanda bertsoekin. Ia, goguan dagoat oin dela 53 bat urte izango zen, hementxe bertan, etxeginaren omenaldian, hemen ginen, eta 10 bat urtea, behintzat hemen umiak eta urtetzen ziren, saiatu ziren plazakizun izaten, bertsozale behintzat egin zuen bertsolari egitea beste kontu bada, baina bertsozale, musika landu, hizkuntza lantzeko, harremana lantzeko oso tresna egokia da. Kantua lantzen dozu, eta bestiari entzuten zertzen ikasi egiten dozu, eta gero musika ez batera, bertsolari erabiltzen duten hizkuntza hizkera oso aberatza da, eta herrietako hizkera ikusten duen pixkate erkina, pobrea, salata, eta horregatik sasoi hartaia modan zegoen, orduan Amurizak atara berri zokan bere lehenengo txapela ere bai, eta bertso eskolatako erabiltzeko materiala sortu ere bai berak eta Juanito Dorronzorok eta bar, eta horrela, eta honek lehenengo bertsoak, eta hemendik hemen dugu euskat, baina niri gustatzen zait, eta jentiak badaki hori, jentiak parte hartzia. Ze, karo, nik badakite, batean bertsoa jartzia, momentu baten gainera neurona gastatzen doazenean da, ez da, hain erreza izaten. Baina orduan, amaikatxo despedida eta izan ditugu asko pila bat, eta neupe ez ditut gorde, zenbat bertzu izan diren ere, baina bale, lehengoan eskatu zizkiatenean, gaia 6 bertzotan ez da posible, eta 26 zengo baldira ere ez, baina orduan gauza asko aipatuko bekatu beharko dira, baina zera bainez, doinuen bidez, gure herri honetako euskararen trajektoria eta etorkizunera begirako itxaropena, esperantza ere nahi dut pixkat zuerengana bidali. Alkarrekin eginkizun, oraindik eginkizun oso handia daukagulako. Musika sortziko handian dira, da orduan arnasa emanez gure hitzate eta gure hizkuntzari segida eman behar genion gerra aurreko lanari. Bi agotzetara posible baldin balitz. Bueno. Maria Jesus bihotzekoa. Ez dakit zeutzen duen musika. Lara lara la, lara lara lara, lara lara la, lara la, lara lara la, lara lara la, lara lara lara, lara, lara lara lara, lara lara lara, lara lara. Bueno, ya vale. Eta bigarrena hotza, lara lara la, lara la. Ez, duo egitea da. Lara lara la, lara lara la, lara lara lara, lara lara la, la la la. Eta alkarri entzunez ezertz kantatzen badugu, seguru asko grabatuta geratuko denez, ia, zelan atartzen den. Arnasa emanez gure izagate,
eta gure hizkuntzari segida eman behar genion gerra aurreko lanari. Alzen moduan izkin eginez legezko debekuari, atera ginen eta eskerrak elgoien babesari. Alzen moduan izkin eginez legezko debekuari, atera ginen eta eskerrak Elizaren babesari. Andre eta gizon, heldu eta gazte, herritar asko batera, gau eskolaren bultzadarekin egin genuen aurrera. Gure hizkuntza landuz hitz egin eta alfabetatzera, ume denporan izan genuen hizkuntza betetzera. Hizkuntza landuz hitz egin eta alfabetatzera, ume denporan izan genuen utzunea betetzera. Nabarmena zen gure euskera, zurtze eta larri zegola, bide berriak irikitzeko gidari zen ikastola. Hildo beretik gero herriko institutu eskola, lorpen handiak izan direnik ezin ukatu inola. Hildo beretik gero herriko institutu eskola, lorpen handiak izan direnik ezin ukatu inola. Gure eskerrora adierazteko txanda, danak aipatu nahi izan arren ezin da egia izan da. Aipatutako lan ederraz gain txistu dantu da zabanda, danon arteko kale jira hau gauza ederra izan da. Aipatutako lan ederraz gain txistu dantu da zabanda, danon arteko kale jira hau gauza ederra izan da. Xafla batean utzi zigunak irulegin bostekua, oarkabean dantzatu zuen lehenengo aurreskua. Gure hizkuntzak merezi duen mezu zorionekua, haren promesa bete dezagun elkarri emanez eskua. Gure hizkuntzak merezi duen mezu zorionekua, haren promesa bete dezagun elkarri emanez eskua. Zenbat alekin itxaropegena zabaldu zerri guztira, gure hizkuntzak jadetzi deza merezitako diztira. Jarrai dezagun elkarlanean
beti aurrera begira, gaur ere indako hasiak bihar, fruituak izango dira. Jarrai dezagun elkarlanean, beti aurrera begira, gaur ere indako hasiak bihar, fruituak izango dira. Vale. Bueno, eskerrik asko Angel, eta eskerrik asko zue guztioi ere, ondo entzun delako ordenon artean abestu dugula, bi ahotsetarata dana, osake, ez da gutxi. Aurrera egingo dugu, sariak banatzen, oroigarriak banatzen, eta orain bai berriz ere txaloka. Lan munduari erreparatuko diogu orain, enpresa edo industria munduari zehatzago esateko. Hemen etxepe eta danobat azaltzen zaizkigu begien aurrean, lan mundua, Elgoibarko lan mundua euskalduntzeko ekimenean. Eta bai, nik euskarari baita bai. Eta bai, nik euskarari baita bai. Uso zuria, uso gorria, dantzan labiltzuaren gai. Uso gorria, uso zuria, herriak euskarari bai. Neure karia daukat garretan, neure humeak neure zain, nago duretan garretan txinparta gaietan, neure humeak Tira, etor daitezela mesedez etxepeko eta danobateko ordezkariak, etxepetik Carmelo Bilbao eta danobatetik Ana Artetxe, eta txalo bat beraientzat. Hortxe daukazue bakoitzaren saria. Eskerrik asko bioi, hortik atera nahi badezue, eskerrik asko, importantea delako, enpresatik ere egindako lana. Eta orain, ate handi bat zabalduko dugu, kulturgintzaren atea. Ate hori zabaldu eta besteak beste, ohitura zaharrak, dantza, antzerkia, musika eta gizarte mugimenduak dauzkagu aurrean. Eta hasteko ohitura zahar bati helduko diogu, 2 urte barru 100 urte beteko dituen eta gurea den ohitura zahar bati. Etxeginaren Santageda taldeari buruz, ari naiz. Tira, etor dadila holtzara Etxeginaren Santageda taldearen izenean, Etxeginaren biloba den, Jon Peli Uriguen, eta txalo bat ohitura zahar horri eustearren. Hortxe, oroigarri hori, sari hori. Argazkia ere bai, eskerrik asko, egindako lanagatik. Eta Elgoibarko beste klasiko bat izango dugu segidan, aspaldiko kulturrelkarte bat. Elgoibarren sortu zen lehen kulturrelkartea, Ongarri kulturrelkartea. Mendian gora haritza, hauntzakaitzean dabiltza, itxasoaren harimak dakar urgainean bitxa. Kantatu nahi du bizitza, usteltzen ez pasaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Kantatu nahi du bizitza, usteltzen ez pasaititza. Tira, etor daitezela Ongarri kulturrelkartetik mesedez, Gloria Mugertza eta Ramon Mujika. Hauek ere aitortza hori, saria jasotzera. Eskerrik asko bioi. Elgoibarko lehen kulturrelkartea, aipatu dugu. Listo, eskerrik asko eta zorionak. Tira, dantzari egingo diogu tokia orain, Elgoibartarrok aspaldi hasi ginelako dantzan, eta zorionez oraindik ez delako soka eten.
Tira, dantzaren soka hori ez da eten, eta igo daitezela oholtzara, Elizaren dantzataldetik Iñaki Gorostiza, Elorra dantzataldetik Isidor Solupe, Elgoibarko Izarraren dantzataldetik Marisabel Aizpurua, eta urten 50 urte bete dituen Aritz Euskal Dantzari taldetik Iñaki Gil eta Iera Larrañaga, orain bai, txalo bat denentzat. Tira, txalo bero bat hemen gure dantzariei ba. Hortxe. Hemen ikusten da, Elgoibartarrok dantza gustoko daukagula. Zenbat urtez dantzan. Eta hortxe denok, hurbildu igual pixkat zuen artean hola argazkirako eta hortxe hor parian daukazu argazkitza. Listo, argazkirako dano prest. Hortxe, oin bai. Eskerrik asko dan hori, bost hori, hortik ateratzeko eskatuko dizuet, mila esker zuen lanagatik eta inbeste dantza egitearen, nola ez? Eta dantzaren inguruan ari garenez, dantza apur bat egitea tokatzen da, txistularien laguntzarekin. Aurkeztuko dizuet nortzuk izango diren hemen oholtzan izango ditugun dantzari eta txistulariak. Dantzariak, Angel Zubiaurre, Lourdes Odria, Itziar Elortza, Maria Luisa Urain, Susana Azpilikueta eta Jon Gurutz Gorostiza. Txistulariak berriz, Jon Arrieta, Antxon Azpiazu eta Iñaki Mujika. Nahi duzuenean, txalo bat beraientzat.
Tira, eskerrik asko benetan, luxuzko dantzariak eta luxuzko txistulariak izan ditugulako, izaten ari garelako gaur. Eta dantzaren tarte hau aprobetxatu nahi dugu Aritz Euskal Dantzari taldea ere zoriontzeko 50 urte bete dituztelako dantzan, 50 urte, dantza, euskara eta herria josten zorionak, txalo bat beraientzat eta ja beste 50 ere betetzen dituzten. Eta Elgoibartarrok artista garenez dantzatik antzerkira salto egingo dugu orain, gure herrian antzerkia ere aspaldikoa delako eta asko eman diolako Elgoibar euskaldunari. Tira, baigo daitezela holtzara mesedez, Pako Juaristiren antzerki taldetik Patxi Lizarralde, Taupada antzerki taldetik Edurne Lasa eta Jose Mari Larrañaga, eta Ekekeira antzerki taldetik Iñaki Odriozola. Txalo bat denentzat, egindako lanagatik, eskertza ere. Hemen datoz protagonistak, oroigarria jasotzeko prest. Oso ondo, oso ondo. Eta hemen hirugarrena. Eta argazkirako prest, hor erdira begira. Bai, argazkirako prest denok, eskerrik asko. Perfecto, eskerrik asko, zorionak. Bueno, antzerkitik musikara joango gara orain, musikaren mundua izango dugu, garai hartako euskal musikaren mundua. Tira, baigo daitezela aitortza horren txalo hiek jasotzera, Koska musika taldetik Gabi Agirre Gomez Korta eta Lurgabe musika taldetik Regina Arrieta, Begoña Badiolaren iloba den Intza Otaño eta Maria Luisa Zubiaurre. Hementxe. Bada, todos denak poliki-poliki. Eskerrik asko dan hori egindako lanagatik, hortik ateratzea nahi badezu, eskerrik asko. Tira, mila esker musikak ere zenbat lan egin du, Elgoibarren euskararen alde. Eta orain gizarte mugimenduekin sartuko gara, gizarte mugimenduen txanda izango da, gazteei lotutako gizarte mugimenduen txanda zehatzagoak izateko. 3 izan dira, euskalgintzari lotuta topatu ditugun gazte mugimenduak.
Tira, etor daitezela, Juventud Elgoibarresa taldetik, Jose Ramon Ezenarro, Zazpiki irratitik, Koldo Aranbururen Arrebaden Edurne Aranburu, eta Gaztetxetik, Zigor Palacios, txalo bat beraientzat. Hortxe, egindako Euskararen alde egindako lanagatik aitortza hori. Argazkirako prest, hor erdira begiratuta. Eta mila esker hortik atera nahi baduzue, mila esker egindako lan horrengatik eta zorionak. Esan dizuegu orain dela gutxi antzerkia aspaldikoa dela gurean, oso aspaldikoa. Eta gaurko jaialdi honetan derrigor, nahita ez egin behar genion tokia antzerkiari. Taupada antzerki taldearen eskutik emozioak mikroantzerkia ikusiko dugu jarraian.
Asko, taupadako lagunei, Ruben Markina, Marian Zabala, Ibai León, David Rodríguez, Oiane Gartzia, Maria Jesus Otaegi, Teresa Arakistain, Edu Aiesta, Jose Mari Larrañaga eta Edurne Lasan, mila esker emozioak mikroteatro horrengatik. Eta sariak banatzen jarraituko dugu, edo aitortzak ematen edo eskerrak ematen behintzat. Elgoibarko Izarra izango da hurrengo protagonista. Aurtengo martxoan 60 urte bete dituen Elgoibarko Izarra. Hau ere aspaldikoa eta arrasto sakona utzi duena gure artean. Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai, hautsartatikan uste gabean noiz baigina den guernai, eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogor kiloturi gaude. Tira, Elgoibarko Izarraren oparia eta txaloak elkarteak izan zuen lehen emakume lehendakariarentzat izango dira. Mila Oiartzabal. Gu jeitsiko gara bertara. Hortxe, merezitako txaloak. Eskerrik asko. Batek daki 60 urtean Elgoibarko Izarrak zenbat proiektu, ekimen eta ekintza prestatu dituen Elgoibartarrok euskaldunagoak izateko helburuarekin. Denako ona ekarri ezin ditugunez hor bideoan ikusi ditugu lehen etapa horretako 3 ekimen edo proiektu behintzat. Txistu eskola, Aubixa baserri barnetegia eta bertsolaritza. Eta ekimen hauen izenean igo daitezela oholtza gainera, Txistu eskolatik Mari Carmen Azpiazu, Antonio Zenaren alaba, Aubixa Aterpetxetik Maritxu Loyola eta bertsolaritzatik Angel Ugarteburu. Txalo bat guztientzat. Hortxe. Danok argazkirako prest, horra aurrera begiratuta. Zorionak eta eskerrik asko egindako lanagatik, hortik ateratzea nahi badezu, igual errexago izango da. Eskerrik asko. Tira bat, txistu eskola aipatu dugu momentu batean, eta aurrengo gonbidatuak gaztetan txistuarekin nahi zuena egiten zuen, hori kontatu didaten eri behintzat. Beraz ikusiko dugu gaurkoan zer prestatu digun edo zer egin nahi duen. Txalo bero bat, Txomin Mujikarentzat.
Tira, eskerrik asko Txomin Mujikari nola ez, aparteko pieza horrengatik, ikuskizun horrengatik. Azken arlo edo atalera heldu gara, udalera, Elgoibarko udalera. Zehatzago esateko, udalaren euskara zerbitzura udaletik ere asko egiten delako eta egin delako euskararen alde Elgoibarren. Euskal Herrian euskaraz nahi dugu hitz eta jola, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoa. Bada garaia noizbait ezagun guda hori galedo iraba. Tira, baigo dadila mesedez, Juan Mari Eguren udaleko euskara batzorde buru eta zinegotzi izandakoa urte askotan udalaren partez aitortza hori jasotzera. Txalo bat, berarentzat ere. Eskerrona eta aitortza hori. Eskerrik asko. Egindako lan guztiagatik, udaletik ere. Amaitu zaigu Elgoibarko euskalgintzako atalen protagonisten zerrenda, baina hasieran ere esan dizuegu, seguru baten bat edo ekimenen bat ahaztuko zitzaigula, horientzat izango da gure azken aipamena. Ahaztu zaizkigunentzat. Zenbat gera, lau bat, hiru bost zazpi. Zenbat gera, lau bat, hiru bost zazpi. Zer egin dugu ezerrez, zer egiten dugu. Tira, esan dakoa, barkatu eragiren bat aztu bazaigu, ekimen edo proiekturen bat aztu bazaigu, baina beraientzat izango dira azken erregalua eta zue denon txaloak. Okerrezpanago Isidor Solupek pare bat kopla eskaini nahi dizkie Elgoibarko euskaltzale guztiei, ordukoei eta oraingoi ere bai. Isidor, nahi duzunean? Hementxe, aurrera, txalo bat. Euskal Herrian jaio, ta euskera gaitzetzi, euskaldunen izenik ez dute merezi. Hizkuntzak jakinarren zazpi edo zortzi, euskaldunak behar du, euskera lehenbizi. Hizkuntzak jakinarren zazpi edo zortzi. Euskalduna naizela gogoratutzian, atsegina sortzen zait bihotz-bihotzean. Euskaldun bat ikusten dedan bakoitzean. Bertso honek 1941 Arraten ospatu zen ezkontza baten abestutako bertsolari baten dira. Laburrak, baina uste du sakonak dirala. Eta orain, Gabriel Arestiren bertsoak
1972an bertso honei jarri nintzen doinua, eta Elgoibarko izarrak antolatzen zuen ekitaldi guztietan abesten nuen. Bai aurreko bertsoak eta baita ere Gabriel Zelaiaren bertso honek ere bai. Bertsoaren izenburua nire aitaren etxea defendituko dut. Laguntzen dit nire biloba Josu. Etxea defendituko dut. Otxoen kontra, zikatearen kontra, lukorreriaren kontra, justiziaren kontra defenditu egingo dut nire aitaren etxea. Galduko ditut haziendak, zoroak, pinudiak. Galduko ditut korrituak, errentak, interesak. Baina nire aitaren etxea defendituko dut. Amak, armak kenduko dizkidate, eta eskuarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Eskuak ebakiko dizkidate, eta besoarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Besori gabe, zorbaldari gabe, bularri gabe utziko naute, eta animarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Ni hile naiz, nire arima galduko da, nire askazia galduko da, baina nire aitaren etxeak iraunen du zutik. Euskara da gure etxea, segi lanean eta iraunen du. Eskerrik asko. Eskerrik asko Isidor eta Josu, eta amaierara heltzen ari gara, baina bukatu aurretik pare bat detaile izan nahi ditugu. Aipatu dugu hainbat aldiz gaurko ekitaldian 1950 eta 1990 urteen artean hitz egiten ari ginela, Elgoibarren Euskara nola indartu zen eta nola zabaldu zen hori izan dela gaurko hizketagaia. Orain azaleratuko dugun ekimena pixka beranduagokoa da, baina gaur nabarmentzeko modukoa iruditu zaigu. Orain arte Euskararen inguruan hitz egin dugu, Euskararen estatusaren inguruan, baina orain Elgoibarko Euskarari berari begiratuko diogu. Elgoibarko berbetiari, Elgoibartarron berbetiari. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela aztu, ez daitezela gabi. Elur gainean txorien karinek, utzitako arrasto zeil, ederra bezen ase. Jesus Mari Makazagak egin zuen Elgoibarko berbetia aztertu eta betiko jasota lagatzeko lan hori, eta gure berbetia gizarteratzeko hainbat lan ere egin du. Etorri hona gora beraz Maka, badakigu hau zuretzat sorpresa dela, baina zuk ere merezi duzu aitortza hori, rekonozimendu hori, hor dago. Eta oparia emateko, Elgoibarko izarrako lehendakaria Amaia Sastre ere, igo dadila mesedez. Hemen dakazu oparia aitortza eta Elgoibartarron txaloak, nola ez horrekazu. Eskerrik asko bioi, eskerrik asko Maka, egindako lan izugarri horrengatik. Gaurko ekitaldiko azken aipamena eta azken oparia Euskararen historia soziala Elgoibarren lan agidatu duen Badiar dugu elkartearentzat izango da. Badiar duguri esker, jaso dugu gure herriko euskalgintzaren historiaren zati eder bat.
honen atzean Aintzane Agirrebeñaren lana goraipatu eta azpimarratu nahi dugu batez ere. 42 bideo elkarrizketa baino gehiago egin ditu eta bera bakarri daki zenbat bilera, WhatsAppeko dei eta lan egin duen. Beraz, Aintzane, zatoz zuera aitortza hori jasotzera. Eta oparia emateko Elgoibarko alkate Maialen Gurrutxaga. Hortxe, gaur ikusi dugun lan horren emaitza. Eskerrik asko bioi eta zorionak. Tira, amaitzera goaz, baina oraindik ez alde egin, orain azkenengo favoretxo bat eskatu behar dizuegu eta familia argazki eder bat atera nahi dugu eta orduan eskatuko dizuegu oholtza gainetik pasatu zareten guzti-guztioi berriz ere ona etortzeko. Etorri zaitezte oparia jaso duzuen guztiok, aitortza hori jaso duzuen guztiok, denon izenak ez ditut esango, baina badakizuen nortzu zareten. Etorri baita ere, holtza gainean parte hartu duzuen kulturgileok, Isidor, Txomin, Taupadako lagunak, hemendik pasazareten guztiok, berriz ere, holtza gainera. Tantolatzaien izenean, Maialen Gurrutxaga, Elgoibarko udaletik, eta Amaia Sastre, Elgoibarko izarretik. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren egoek, sentimentuzko bertsoek antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinazez ikasia, ikasia. Nunago zer larretan gure peleko hartzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Nunago zer larretan gure peleko hartzaina. Danok hemen goian elkarren aldamenean gaudenez, erritmo kolektibo bat. Imaginatu horma batean, pendulu erloju bi, albo-zalbo kulunkan. Tik, tak, tik, tak. Apurka-apurka, gradualki, ordulari biek sinkronizatzera egingo dute. Hala gertatzen da. Kulunka ari diren edozein bi gauza, fisikoki elkarrengandik gertu baldin badaude, pixkanaka harmonizatu egiten dira. Eta zehazki aldi berean oszilatzen dute. Fisikariek arrasteko sinkronizazioa deitzen diote. Eta azalpena sinplea da. Gauzak alperrak dira. Eta energia kostu txikiagoa eskatzen du besterekin elkarlanean aritzeak kontrapausoan aritzeak baino. Bizidun guztiak gara oszilatzaileak, kulunkariak, erritmikoak, vibratu egiten dugu, izan amebak, behiak edo gizakiak, taupakariak gara. Konpasean hartzen dugu arnasa, tempoa markatzen dugu. Irudikatu orain, elkarren aldamenean oinez doazen bi gizaki. Elkarren ondoan lo dauden bi pertsona. Aurrez aurre berbetan ari diren bi hiztun. Sinkronizatzera joko dute. Baina euskaldunok asinkronia bizi dugu goizetik gauera. Gure erritmoak oztopoz, trabaz, etenez josita daude. Euskaldun gisa ez da erraza giroarekin, inguruarekin, besteekin bat egitea.
Pentsa egun bakar batean, zenbat alditan, eteten, egokitzen, isiltzen, aldatzen duzun zure hizketaren musika. Zenbat alditan zapaltzen dizuten oina. Zenbat alditan mututzen zaren besteari oina zanpatzeko beldurrez. Gure erritmoek alegina eskatzen dute, esfortzua, geure moduko taupakariak identifikatzea, bilatzea eta sortzea, elkarrekin dantzan egin ahal izateko. Erritmo kolektibo bat. Horixe behar du edozein gizataldek funtzionatzeko, eta erritmo kolektiboek boterearenak ez direnean borondatea eskatzen dute, borondate handia. Hizkuntza aldi berean baita intimoa eta soziala, haragiarena da airearena bezain. Errekak daroa urtanta, korronteak garabiltza, haizea nora, ostoa ara, baina ez debalde. Hitz erauziak, hitz etenak, gorputzean zauriak uzten ditu. Mintzoa ebatsi zaien pertsonak eta komunitateak gaixotu egiten dira. Inoiz jaio ez diren aurrek bezala egiten dute min. Ez, noizbait jaio eta garaia baino lehen hildako umeek bezala egiten dute min, ebaki, kamustu, errotik ateratako hizkuntzek. Baita, mintzo galduak inoiz ikasi ez dituzten ondorengoen belaunaldietan ere. Esan gabekoen posibilitate guztiak airean gelditzen dira. Mamuak dira, euskaraz inoiz gorpuztuko ez diren errealitateen mamuak. Baina nola gaituen hitzaren minak gaixotzen, hala gaitu hitzaren pozak sendatzen. Sinkronizatutako hiztunek batasun sentipena bizi ohi dute. Hizkuntzak lotu egiten baikaitu zentzurik onenean, elkarrengana lotzen gaitu. Eta askatasuna eskuinaren aldarri bilakatu denetik, zeri lotzen gatzaizkion pentsatzea iraultzailea iruditzen zait. Askatasuna norberaren erritmo individualari eustea bada, besteen taupada eta kulunkei ezentzun egitea bada askatasuna, orduan nik ez dut aske izan nahi. Hizkuntza elkarrekin gertatzen da. Beharrezkoa zaigu elkarrekin hitz egitea, une eta toki berean, fisikoki elkarren aldamenean. Bestearen ahotsa sentitzea, bestearen beroa aditzea, badakigu, gure gorputzak badaki. Bideo deiek ez dituzte gure komunikazio beharrak asetzen. Telelanak gaixotu egiten gaitu luzera. Elkarrekin ezkaudenean gure organismoek krak egiten dute. Ugaztunak gara, ur amniotikotik gatoz, elkarren beroa behar dugu, eta bero hori hizkuntza baten vibrazioaren gainean egiten da txiki-txikitatik. Horregatik, iraganari begirakoa izan den saio honen ostean, etorkizunari begiratzea nahi nuke. Iraganean funtzionatu duten gauza guztiak, gaur omendu eta eskertzen dugun guztia, kolektiboa izan da. Musika, dantza eta antzerki taldeak, irratiak, eskolak, elkarteak, asanbladak. Bakartzera, aldentzera, isolatzera tira egiten duten garaiotan euskara oztu egiten da. Euskara oztu egiten da, hiztunok ozten bagara. Iraultza guztiak, 2 buruk eta 3 atabalarik egiten dituztela esan ohi da, baina baita zera ere. Benetako iraultzak espanturik gabe gertatzen dira, bakarlari birtuosoak baino elkarrekin jotzeko kapaz diren musikariak behar ditugu, orkestra bat, edo are hobeto, txaranga bat. Txaranga bat, badakiena hitzaren poza zabaltzen, ulertzen duena aho berak ezin dituela aldi berean jo trompeta eta tromboia, baina norbere partiturak ez duela fitxik balio aldamenekoaren pultsuari, erritmoari, arnasari entzun ezean. Sor dezagun, konpainia eta traba egingo digun txaranga bat. Bai, traba ere bai, trabarik ez dagoen tokian ez delako posible bizitza, elkarri enbarazurik egin gabe hilak bakarrik daudelako olason. Desafinatu dezagun elkarrekin, hobeto afinatzeko modu bakarra da. Zer daba bizitza, harritzea, egokitzea, deserosotasunetik haztea, espada. Ez dago musikarik asinkroniarik gabe. Gauzak gerta daitezen, gauzak gertatzeko tokiak eta momentuak behar dira. Elkarrekin eta elkarrentzat egoteko lekuak behar ditugu, formalak eta informalak. Ez dago hizkuntzarik igurtzirik gabe, elkarrentzako denborarik gabe. Horregatik, gaixotzera garamatzan mundu honetan, sor ditzagun gorputzez gorputz, euskaratik eta euskaraz jendearen beroa eskainiko duten guneak, hasi umetatik eta hil arte.
Badakite naizela ezer berririk esaten ari, baina nire proposamena sinplea da. Hitzaren poza, denboraren atxa eta jendearen beroa. Egin ditzagun gauzak elkarrekin eta euskaraz. Jar ditzagun penduluak martxan. Poza, atxa, beroa. Poza, atxa, beroa. Halako erritmo bat nahi nuke etorkizunerako. Tira, orain bai, eskerrik asko Uxue hitzoiengatik, gogo eta azken gogo eta horrengatik. Orain bai, amaitu da gaurkoa, baina ez da amaitu Elgoibarko euskara jendearen historia. Egiten jarraituko dugu bihar bertan, eta hortxe doa gonbidapena, goizean Aitagirre kulturgunean bilduko gara, adimen artifizialak ere euskaraz egin dezan, eta hortxe daukazue gonbidapena luzatuta. Eskerrik asko benetan gaur herriko antzokira hurbiltzearren, eskerrik asko zuek guztioi egindako lanagatik eta gaur hemen egon zaretelako, eta hurrengora arte, txalo beroa zuentzat. Mi esker.